Egun on deizola guztioi, Euskal Herriak atsekabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Joan zaitezte hemendik, Ez ditut kuskuseroak nahi. Aire. Izenik ez, baina... Bueno, nik ez dizuet hau eman ados. Euskal literatura iluna zela esan zuena, etze bilen oker. Baina zuz zerra izara esaten. Ez jarri horpegi hori eta ez hasi zure galdera zoroekin, nien nauzu limurtuko. Ez da ideia ona movida honetan sartzea, benetan ari naiz naia. Begira, ez dakit zera den gertatzen, baina arriskutsua dirudi. Kontu zibili. La bankada. Egun on deizola guztioi, Euskal Herriak atsekabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Inork ez zuen halakorik espero, film nordiko gordinenetan nola, Arkaitzkan idazle ospetsua estan batean hilik agertu zela zabaldu da sare sozialetan eta baita hainbat komunikabidetan ere. Momentuz ez daukagu ustezko hilketaren inguruko informazio ofizialik iritsiala emisioeten eta jakinaraziko dizuegu. Bitartean, azokak bere ohiko formatu... Datu gehiagorik ez daukatela, nola ba? Jodera, zen movida. Euskal literatura iluna zela esan zuena, etze bilen oker. Naia ez dut uste prometan ibiltzeko momentua denik. Egia da, barkatu. Ostia, baina hau oso fuertea da, Burutik jota egon behar duzu Arkaitzkan hiltzeko. Ezin zuen beste idazle bat aukeratu? Naia, ez esan horrelakorik? Bueno, nahi. Badakizu Arkaitz nire favoritoa dela. Dela, ez? Hilda badago ere nire idazle favoritoa izaten jarrituko du. Zentratu baitezen. Norote da hiltzailea? Eta ze xola du horrek horrein? Dena, xola du. Norden jakin beharra dut. Hori egitera bultzatu zuten arrazoi ulertzeko. Arkaitzka, no, joder, benetan. Kristum tipoa da eta. Bueno, zen. Ez dut usteen beste jakingo dugunik. Poliziak esango du hiltzailea norden asko jota harrapatzen badute, baina zergatik hil duten ez dut uste. Ba, orduan guk ikertuko dugu. Bai. Egon, benetan ari zara? Noski, benetan ari naizela. Eta buah, ari zait okurritzen, ideia puska bat, hola, derrepentean. Bai, hori da. Podcast bat egingo dugu kasuaren gure jarraipenarekin. Benetan diozu zure idazle kutxunaren erailketa aprobetxatuko duzula, betidanik amestu izan duzun podcast txoro hori abian jartzeko, eske flipatzen ari naiz. Bai, ez ba? Ikerketa sekretu bat jarriko dugu martxan. Podcastak idazteko autolaguntza artikulu guztiek diote, benetan interesatzen zaizun zerbaiti buruzkoa egin behar duzula. Nabaritu egiten dela bestela entusiasmo falta. Banien hau bat ere entusiasmatzen gai honek, eta gainera, hau legala da? Bueno, ikerketa klandestino honekin ez dugu ofiziala oztopatuko lasai. Zer egingo luke Miss Marplek gure kasuan? Nordan Marple. Joder, benetan unai? Nire zerrenda beltzean sartuko zaitut zuzenean. Bueno, berdin dio, ez gara Marple, baina Agatha Christieren liburuak irakurri ditugu. A toda hostia joan beharra daukagu kontuz gidatu, mesedez? Ai, relajatu! Nik ez dakite zer novela beltzez, badakizu ez zaidan literatura batere gustatzen. Eta gainera, hau ez da novela bat. Ez dudan sekula ulertuko da, zergatik ematen duzun izena azokan voluntario moduan lan egiteko? Ba, erreza da ulertzen, parrandarengatik. Denok ematen duzuelako izena hemen, eta bestela nik olgatuta gelditzen naizelako abenduko zubi guztian Iruñan. Eta erraz ligatzen delako hemen. Denek uste dute euretako bat zarela, eta filtroa errazago pasatzen dut. Ze filtro pasako duzuzuk ez dakizu eta novela beltzak eta poliziakoak desberdintzen. Nire partner in crime izan nahi baduzu, hasi espabilatzen ja. Naia, orain benetan, gauza serioa da. Arkaitzkan hil dutela, joder! Bai, noski gauza serioa dela. Eta horregatik uste dut zerbait egin behar dugula. Euskal literaturak behar gaitu. Pasa gura, mesedez. Zurekin alperrik da. Tori. A ber, oso susmagarria dau guztia. Hori ezin didazu bukatu. Zergatik orain. Hain justu bere azken liburua aurkeztu behar duenean. Eta Durangon bertan, hori egiten zait deigarriena. Hiltzaileak urte osoa izan du buruan zeukana gauzatzeko, ze hau, aurrez pentsatuta dago, fijo. Baina Durangoko azoka aukeratu du. Zergatik. Kontuz. Zerbait komunikatu nahi du horrekin, unai. Eta gainera labana erabili du. Bueno, hori ez dakigu seguro. Sare sozial guztietan labankadak aipatu dituzte. Sozialetan. Fijo egia dela, fijo. Zergatik labana?
Zergatik ez pozoia adibidez. Ez dakit zenbat labankada jaso dituen, baina hau ez da hilketa soil bat. Zuk ez diozu mendeku usainik hartzen? Ez jarri horpegi hori eta ez hasi zure galdera zoroekin. Nien hau zuli murtuko. Ez da ideia ona mobida honetan sartzea, benetan ari naiz nahi. Baita ni ere? Zuk gaur egun labankada zilko zenuke norbait? Bitxia dela onartu behar didazu, nahi? Norbait alik eta modu nabarmenean hiltzen duzunean, jendeak egiteko gai zarena ikus dezan nahi duzu. Zerbait demostratu ez? Eta are gehiago Durangoko azokan bertan egiten baduzu, arreta bila zabiltza. Hiltzaileak jakin bazekien honek gure panorama literario guztia astinduko zuela. Hori bilatzen zuen eta bilatzen bazuen behintzat Kasuan sartuta zaude eta orain ez dago atzera bueltarik. Gorrotu zaitut batzuetan. Eta damutu egingo gara. Kontuz, ez ikutu hori. Egon naia, zer da hori? Orain arte hitz egin dugun guztia grabatu duzu? Noski, esan dizut podcast bat izango zela. Venga, segizketan ederkiari zinen eta. Uste nuena baino okerrago zaude. En fin, azkenean beti egiten duguzuk nahi duzuna. Esan, zein eman beharreko lehen pauso. Ara gure detektibea. Kontuz, irtera bartu behar duzu. Bai, badakit, nik ere entzun dut. Bale. Bueno, a ber, broma gutxi, bururatu zaizu nondik hasi? Egin behar dugun lehenengo gauza, hilketa estena ikustea da. Ez digute pasatzen utziko, nahi. Uste duzu azokak normal irekiko dituela bere ateak gaur? Bueno, sartzea ez da arazo izango. Topatuko dugu modua. Pistaren bat aurkitzen badugu... Baina naia, poliziak estena aztertu badu, ze froga aurkituko dugu gukor. Dena garbituko zuten dagoeneko. Alere hurbildu egingo gara unai. Eta ondoren, gertatutakoaren lekukoak bilatuko ditugu. Ziur, norbaitek zerbait susmagarria ikusi duela. Bai, eta seguru zurekin hitz egin nahiko dutela. Zergatik ez. Galdera egokiak egiten bai... Wow, itxein momentu bat. Ostia. Kontuz gidatzen, baina begira ze WhatsApp idalian lagun batik irakurri hau. Arkaitz kano ikusi dutela kafetegi batean. Baizera, zenbat gustatzen zaigun umore beltza euskaldunoi. Ez da broma, Nire WhatsAppeko taldeetan berdina esaten ari dira denbora guztian. Begira, eta nire Durangoko lagun batek argazki bat bidali du, eta hauxe jarri du. Beitu, bere goizeko kafetxu hartzen tranquil gure Arkaitz. A ber. Zer gabiltza? Hilda dagoena ezin da mundu honetara itzuli ezinezkoa da. Igo irratiaren volumena. Itxoine, aipatu dute zerbait hor. Hilketaren inguruan badirudi saretan edatu dena, zurrumurrua besterik ez dela eta Arkaitzkano bizirik dagoela. Entzun duzuena, Arkaitzkano idazlearen heriotza zurrumurru faltsu bat izan da, fake bat alegia. Iturri ofizialek jakinarazi digute, idazlea ongi dagoela eta ez duela inolako erasorik jasan. Durangoko azokak ohiko orduan zabalduko ditu bere ateak, momentuz ez dugu datu gehiagorik. Antolatzaileek lasaitasuna eta normalitatea... Bueno, listo, bukatu da, naia. Nola bukatu dela? Hemen zerbait arraroa gertatzen da, ez da posible. Zati irizu parra, joder, naia, ematen du izorratu egiten dizula Arkaitz bizirik egoteak. Adi horrelekua dago aparkatzeko. Ez da hori, unai, nola ba. Kontua da, susmo txarra hartzen dio dela guztiari. Nola da posible hilda dagoen norbait bat batean bizirik egotea? Etzegoelako hilda? Ez. Hemen beste zerbait gertatzen da. Agata Kristi berpizteko moduko kasua da hau. Utzezazu Agata hori pakean eta zentratu gaitezen pixka batean. Eidazu kasu nahi, mesedez. Nire senak esaten dit... Zezen, zure klase partikularretako irakasle senak edo zure asteburutako zerbitzari senak? Begira, listo. Zuk ez baduzu nahi bakarrik egingo dut. Ez daukat zurekin eztabaidatzeko batere asmorik. Baina, uste dut alperrikari garela, nire ustez promozio kontu bat besterik ez da izan. Trikimailu bat oso gorea, baina trikimailu bat azken finean. Ara, batean aditu bihurtu zara honetan. Baina ados, arrazoi duzu. Honek ez du zentzurik. Norka ireratuko luke Arkaitzkano hildutenaren zurrumurrua? Zer lor daiteke horrekin? Salmentek gora egitea? Izan daiteke. Baina berria zabaldu eta oso denbora gutxira gezurtatu dute. Ulertuko nuke pare bat egun igaro izan balira. Jendeari denbora emateko, badakizu. Baina marketingagatik bakarrik neguko zirkua guztia montatu? Ez du zentzurik, arrazoi. Lehen esan duzu liburu orkezen batzuela Arkaitzek gaur, ezta? Bai. Bagoaz. La Bankada. Korima Filmsek naiz irratiarentzat ekoitzitako podcasta. Gidoia, Nerea Loyola eta Uxu Errazkin. Ekoizpena, soinu diseinua eta edizioa Goiuri Ezeiza eta Inigo Asensio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.